izurritea. Tokatu alzaizu alarma egoeran zaintzalanak egitea? Bai, tokatu inzait, eta egia da ez naizela etxean asko egon, bulegoan egon naizelako buru belarri sartuta, baina bai tokatu inzait, eta zaintza seme alabak ere ja nagusiak direlako, helduak direlako, baina bai etxeko lanak egitea. Askotan atera zara etxeko balkoira? Ez, bulegoan egon naizelako. Ezagutzen alduzu balkorik gabeko etxe batean bizi den inor? Bai. Itzialdian, nork egiten zituen erosketak zuretzean? Emazteak eta seme alabek. Autonomorik baduzu inguruan, nola bizi izan dute itzialdia? Ba, larriki bizi izan dut, bai. Lurraldetasuna. Arabakoa, Bizkaikoa eta Gipuzkoakoa ez den Euskal Herriko leku gutxun bat. Eakoa ez dena Nafarroa eta Iparraldea. Baina gala leku bat? Bastan. Noiz zeharkatu duzu Kantabriako mugazken aldiz, lanekoa ez den bidaia batean? Laneko ez den, duela la urte, Galiziatik etorrita. Eta Nafarroakoa? Iaz, joan naiz, aurten joateko irrikitan egon naiz, baina konfinamentuarekin ezin ezko izan. Ba, Baztanera eta Iruñara zuzenean, Iruñan izan inaiz, aurten izan inaiz. Eta Ipar Euskal Herrikoa? Baita aurten ere. EITB. ETB bateko zer saio dituzu gustukoen? Gaur egun, bai. ETB bateko albistegia, ala ETB bikoa? Biak. ETB baten eta Euskadi Irratian, azpidatzi edo itzuli gabe jarri beharko lituzkete erdarazko adierazpenak? Ba hori, aspaldiko eztabaida bat da. Kontua da horreka suposatzen duen kostua eta azkartasuna eta eraginkortasuna. Bai. Euskaldunek euskaraz egin beharko lukete ETB bin eta Radio Euskadin? Ahal izan beharko lukete, bai. Euskara. Euskaraldian parte hartuko duzu? Bai. Zer rolekin hartuko duzu parte Euskaraldian? Ba, hau bizi. Aurreko Euskaraldiak balio izan alzizun hizkuntza ohituren bat aldatzeko, zein? Areagotu egiteko, konpromisoa areagotzeko. Kirola. Espainiako kopako finala, nork irabaziko du? Ez dakit esaten. Nahi? Nahi ez, lehendakari giza ezin dut esan. Kasu honetan lehendakari naiz, ez lehendakari gaia. Aukeran, Espainiako ereserkiaren ordez, zer jarriko zenukezuk entzun gai? Nik uste dut eta publikoki esan dut, begirunez jo behar dela. Eta ikurren batzuka uste dut soberan egon beharko liratekela. Kultura. Irakurritako azken liburua. Eba Sáenz Urtuliren Gasteizko irukoa dena, trilogia, kraken dena. Euskarazko azkena? Euskaraz irakurri dudana da Kirmen Uriberena. Bai. Azkenean guk abanguardia maite duen aintzinako herria, kontakizuna. Entzundako azken diskoa? Azkenengo diskoa, ez berria. Azkenengo diskoa Dire Straitsen bat. Euskarazko azkena? Bai, euskarazkoak maiz entzuten egin ditut. Azkenengoetariko bat izan egin da Pantxo eta Peiorena. Bai, azkenengoa, entzundako bat. Ikusitako azken antzeslana? Antzeslana Bilboko azten nagusian iaz. Bi antzeslan ikusin dituen, izenburuak ez dituteko horatzen, baina bi antzeslan ikusin dituen. Euskera zen? Bat, euskera zen eta bestea gaztelik.